Beste zarauztarra ere bai, beste herri usaila, Ainitze Zumeta. Hoik izango dira arrekazutzen, hariko direnak, eta Amairu. Amala. Baloa. Bost. Apaini. Seigarren ere bai. Bai. Eta hortxe matrikarrak amaitu du. Eta baita. Eta bai. Minutu horretxe pasa zaile. Txingar ikusiko dugu, eta korrikare bai. Lan ezberdina. 3 eta 2. 4 eta 3. Lierdik azkenekoa. Eta Ainitzeke bai, hasi du bai. Bosgarrena. Benetan, haundia gaur hemen egiten ari direna. Aber, bat. Kirol bat, Txingarena. Gaur hemen buelta bat egitea.